Legebiltzarkideok, egun on guztioi. Gaur, eztabaidatuko dugun lehenengo gai hau, oso erresa izango da. 4/2014 legea, memoriaren, bizikidetzaren eta giza eskubideen institutua sortzeko legearen aldaketa bat. Berez, 8. artikulua B apartadoan aipatzen duen bezala, zuzenbide kontseiluan parte hartuko dituzten 4 legebiltzarkide izatetik, 5 legebiltzarkide izatera pasatzea. Modu horretan, irailak 25eko hauteskundetatik ateratako errealitate politiko berrira egokitu beharko gara. Noski, horretarako osoko bilkura honetan, denon artean, adostu beharko dugu hori. Begibistakoa da, talde guztiak ados egongo garela, eta nabarmena da ere, hau beharrezkoa dela inongo talde politikorik gogora zuzenbide kontseilutik kanpo ez geratzeko. Ezin dugu ahaztu, gogora memoriaren inguruan alderdi edo indar politiko guztiak lana egiten dugun erakunde bakarra dela. No podemos obviar que Gogora es la única institución que trabaja en el ámbito de la memoria en la que venían participando todas las fuerzas políticas. Después del reciente debate sobre la constitución de la ponencia de memoria y convivencia, sería una auténtica pena que esto no siguiera así. Gaur, tratatzen ari garen kasu hontan, legea ez badegu aldatzen, boska gutxien jaso duen talde politikoa, hau da, alderdi popularra, gogora zuzenbide kontseilutikan kanpo geratuko litzateke. Beharrezkoa da, eta aurreko debatetan orain arte bezala defendatu dugu beti, indar politiko guztiak, elkarrekin parte hartzen dugun foro edo gune hauek mantentzea. Baita, alegin zintzoak egitea, konpartitu ditzagun gune berriak sortzeko, denok parte har dezagun. Ez naiz gehiegi luzatuko, azaldu dudan bezala, elkarrekin Podemosetik, lege aldaketaren aldekoa garenez, baietz bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Zabala Anderea.